Norekin ez zenukete sekula kolaborazio bat egingo? Ana Gerrarekin. Eta kontrakoa, norekin abesten duzue kolaborazio bat egitea? Belakorekin. Belako. Denok badaukagu onartzea kostatzen zaigun gustu musikalen bat, zein da zuena? Nirea Luis Miguel. Nik Mike Towers, asko gustoko. Mike Towers. Zein da zuen iritziz egungo euskal musikaren panoramako artistarik hoberena? Jofe Dagor, tope. Lukiek. Tope. Udara da eta jaialdi andana daude bazter guztietan. Zein jaialditan ez zenukete inoiz parte hartuko? Medusa jaialdian? Bai, Arena Sound, Viña Rocken. Tope. Eta hori.